Arratsaldeon, gaur berton bildu gara 2026ko uztailaren 29an arratsaldeko 7etan udalaren ohiko bilkura egiteko. Etorri sarienok honakook sarie: Unai, Pepi, Iker, Aritza, Amets, Irati, Gorka, Bego eta Javi. Beharrezko quorume dauenez, organoa eratutzat hartzen da. Gaurko aztergaien zerrendako lehenengoko puntue, 2026ko ekainaren 25ean egindako ohiko bilkuraren akta onetzi hala behar balitz. Galderarik ekarpenik badago hemen puntuen inguruen. Ez dagoenez, 2026ko ekainaren 25eko akta onartzeko aldeko botoak, aho batez. Bigarren puntue, alkatetzaren dekretuen berri ematea 2026ko 304-etik 350-eraino. 304 dekretue, Bakio Kirol taldeari Arestui futbol zelaia erabiltzeko baimena ematea. 305, eraikin baten inguratzaile birgaitzeko obra lizentzia ematea. 306, hirilurren balio gehikuntzaren gaineko zergaren likidazioak onartzea. 307, Bakioko hondartzako sorospen postuan eta bainugeletan argiak jarri eta aldatzeko zerbitzuaren kontratu txikia Alexander Goirizelaia Gonzalezeri esleitzea. 308, Bakioko klima eta energia eraginkortasun plana egiteko kontratu txikia S. Barrizar Kooperatiba Elkarteari esleitzea. 309, aholkularitza juridikoko zerbitzu presentzialaren kontratazio prozeduran, kontratazio mailak egindako balorazioa onartzea eta gaurko taldea Baltzu Kooperatiba txikia enpresari dokumentazio eta behin betiko bermea aurkezteko errekerimendua egitea. 310, udaltzain batek osagarri pertsonal iragankorraren inguruan egindako eskaera ezeztea. 311, suspertzaile soziokulturalaren plaza aldi baterako betetzeko hautaketa prozeduran onartutako eta baztertutako pertsonen behin-behineko zerrenda onartzea. 312, egindako alegazioak ezeztea eta bizileku bati ondasun higiezinen gaineko zergaren 150eko errekargua berrestea gutxieneko elektrizitate kontsumoa ez betetzeagaitik. 313, bizileku baten obrak legeztatzeko eta hirigintza antolamendua leheneratzeko prozedura iraungipena deklaratzea eta ezarritako kautelazko neurriak amaitutzat jotzea. 314, obligazioen ordainketa onartzea. 315, bizileku bateko lur mugimenduak eta solaketa obrak legeztatzeko prozedura hastea eta obrak eteteko agintzea. 316, Bakioko kiroldegiko gimnasioan IP formatuko CCTV sistema hornitzeko eta instalatzeko kontratu txikia Zercoin Sistemas de Seguridad SAU enpresari esleitzea. 316, Bakioko kiroldegiko gimnasioan dominatuen makina bat hornitu eta instalatzeko kontratu txikia Life Fitness Iberia SAU enpresari esleitzea. 318, San Pelaioko jaiak ospatzeko udal baimena. 319, lan eta zerbitzuen taldeburuko lanpostua betetzeko hautaketa prozeduran atzera egitea eta 2023ko lan eskaintza publikoa eraginik gabe uztea. 320, 2021ko lan eskaintza publikoaren iraungipena deklaratzea bigarren mailako ofizialaren lanpostuari dagokionez. 321, 2026ko lan eskaintza publikoa onartzea. 322, garaje baten egindako eskutuko obrengatik hirigintza antolamendua berrezartzeko prozedura berria hastea eta obrak eteteko agintzea. 323, futbol udalekuak eta kirol kampusa egiteko udal baimena. 324, baserri bateko proiektu teknikoaren aldaketa edo proiektu bategina aurkezteko errekerimendua. 325, musika asterako kalakan ikuskizunerako kontratu txikia ASS-eri esleitzea. 326, obra baten behin betiko likidazioa ezartzea. 327, igogailu bat jartzeko udal lizentzia. 328, Bakioko musika asterako AOPK ikuskizunerako kontratu txikia ASS-eri esleitzea. 329, nominak ordaintzeko ebazpena. 330, zergen arloko zenbait itzulketa egiteko ebazpena.
391 bakioko musika asterako ikuskizunerako kontratu txikia esleitzea Mikel Aspirosi. 392 bakioko musika asterako ikuskizunerako kontratu txikia esleitzea Zuar Koruari. 393 busti zaitez kanpaina egiteko udal baimena. 394 bakioko trafiko seinaleztapena hobetzeko kontratu txikia esleitzea Ceprenor Cerramientos y Prefabricados del Norte S.A. enpresari. 395 bakioko musika asterako ikuskizunerako kontratu txikia esleitzea Euskadi Brasserie. 396 operarioen aldi baterako langileen lanpoltza bat eratzeko hautaketa prozesuan onartutakoen eta baztertutakoen behin-behineko zerrenda. 397 Uribe Botroeko sareari baimena ematea bertoko produktuen azoka egiteko. 398 Kanposoloko CM13 kuadroa eraberritzeko kontratu txikia esleitzea Tekuni Zau enpresari. 399 Unidad Norte Limpiezas enpresari kontratu txikia esleitzea udaletxeko kristela garbitzeko. 340 Bakion Labeso Morroen aurkako txoke tratamendua egiteko kontratu txikia esleitzea BSP enpresari. 341 Udalaren fotovoltaika instalazioa autokontsumorako bihurtzeko eta Ibarretako eguzki instalazio termikoa probalekura aldatzeko kontratu txikia esleitzea S. Barrizar Kooperatiba elkarteari. 342 Bakioko eskolako fotovoltaika instalazioa padelean birkokatzeko eta estalkiaren maksimoetara handitzeko kontratu txikia esleitzea S. Barrizar Kooperatiba elkarteari. 343 memoria eguna egiteko udal baimena, 344 Zerratz Aldapa Estren Martxa Solidarioa antolatzeko udal baimena, 345 asto baten laguntzaz kalejira bat egiteko udal baimena, 346 suspertzaile soziokulturalaren lanpostua aldi baterako betetzeko hautaketa prozesuko onartuen behin betiko zerrenda onartzea, 347 udaltzain bat bitarteko funtzionario izendatzeko ebazpena, 348 udaltzain bat bitarteko funtzionario izendatzeko ebazpena, 349 suspertzaile soziokulturalaren izengaiek lortutako puntazioen zerrenda onartzea, 350 trafikoaren aparkatzea arautuaren eta animaliak eduki eta babestearen arloko zehapen prozeduraren kudeak eta integralerako zerbitzua kontratatzeko espedientea onartzea. 10 dekretuek, honen ganien galderarik, azalpenik, ez badagoen ezer, dekretuen barri emonda geratuten da. Aztergaien urrengo puntue, 3. puntue. 2025ko kontu orokorra onartu ala badagokio. Uztailaren 21 baino dela udala kontu orokorra onartu berdeu. Kontu orokorra pleno honetara etorri aurretik prozedura bat jarraitzen du. Likidazioarekin hasten den prozedura badala esan aldugu, eta 2025an udalaren ekonomia zelan joan den aztertzen duen dokumento tekniko bat da. Orduen, likidazioarekin hasi ginen, onartu zen alkatetza dekretuaren bitartez. Horren ostean, kontu orokorra egiten edo likidazioa onartu ondoren kontu orokorra egiten hasten da. Ogasuna batzordetik, kontu berezien batzordetik pasatu da eta diktaminatu da. Hori egin ostean boletinean argitaratu da, edozein herritarrek edo edonok informazioa eskatu eta edozein alegazio ipintzeko aukera izateko. Orduen, prozedura hori guztia paseta ostean, plenora dakargu onartuteko eta 2025ko argazki hori badagokion Tribunal de Cuentas edo pasetako. Orduan, egia da oso dokumento tekniko bat dela, baina guk azpimarratu gure duguna da, batez ere, lau adierazle, udalaren ekonomiaren osasunaz hitz egiten duten lau adierazleen inguruko informazio bat plazaratzeko, bat da aurrekontuaren emaitza, likidazioan berri eman zan moduan aurrekontuaren emaitza positiboa izan da. Horrek esan gure deu aurreikusitako ingresoen bitartez
aurreikusitako edo egondako gastuek finantzatzeko gaitasuna badaukagula, eduki dugula. Bestalde batetik, gastu araua, hori da, estatuak esartzen duen tresna bat, ekonomiaren osasuna edo egonkortasuna neurtzeko, gastu araua betetu egiten dugu bebai, beraz hori positibotzat hartzen dugu. Bestalde batetik, gerakinaren inguruan esan, udalak baduela gerakin bat, gerakin hori izango litzateke urteetan zehar udalak pilatzen duen aurrezkiak, pilatzen dazen aurrezkiak, esan dezakegu 1.540.919,78 euroko aurrezkiak ditugula. Guretzako positiboa da bai aurrezkiak izatea, batez ere bizi dugun egoera ezegonkorraren aurrean, kanpoan bizi dugun egoera ezegonkorraren aurrean, udalak badaukalako koltsoi bat, gure etxeetan eukiten saiatzen garen koltsoi bat, aurreikusita ez dauden gastuei aurre egiteko, edo gure kasuan behar izanak asetzeko ditugun inbertsio handiei aurre egiteko gaitasuna erakusten duena. Beraz, badaukagu bai boltsa bat imprebistoi aurre egiteko eta baita inbertsio potoloak egiteko gaitasuna emoten dozkuna, eta gero, importanteena, aurrekontuaren egonkortasuna. Guretzako, bakiok udalaren aurrekontua egonkorra izatea gaur egun helburu ekonomiko garrantzitsuena da, segaitik horrek erakusten duelako edo horrek eroango dozkulako benetan herritarrak dituzten behar izanak besteko aurrekontu bat izatera eta behar izan horrek asetzeko gaitasuna izatera. Beraz, honek lau aldagai edo parametroak era positibo baten beteta, guk irakurketa positibo bat egiten dugu egoera ekonomikoarena. Kontu orokorra metzepezan dagoelez, jendaurrean egondan bitartien ez da egon alegaziorik, ez ekarpenik ez ezer, beraz urrengoko pausue plenuek onartutie da, urrengo tramitiek egin ahal esateko, eta hori da, ustaiak 31 baino lehen aprobatu behar da. Galderarik edo badakuzu? Ni bai gure izan dut komentario bat edo gehitu, gure aldetik, Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik, kontu orokorronek, bai, egoera ekonomikoa islatzen dau, 2025ko aurrekontuaren gauzatza mailaren barri emoten dau, eskatzen diran dokumentu guztia dauz, interbentorak eta bertako langileak prestatutakoa. Uste dut, kontu orokorra behar dan lez dagoela eta onartzen dugu, baina agiri hau ondo edo nahikoa ikus daitegun arren, alan be, kudeak eta horren aurkako gaitzespenak aurkeztu behar duguz eta 3 arrazoi honengatik. Orduen, gauza positiboa dauz, bai, aipatu dauz ametxe, baina baita hobetu behar direna, bai. Orduen, alde batik epei dagokienez, aurkezpena, lehenengo kontuaren zarratutea, 2 hilabete geroago epezkanpo aurkeztu dira. Uste dut txostenak eta martxoaren 21 izen behar direla eta maiatzaren 20an aurkeztu ziren. Hori epeen aldetik eta uste dut ere transparentzia aldetik. Ondo egongo legokela epe barruan sartzea horrek lehenengo zarratu eta lehenengo kontuek. Beste alde batetik, beste urte batzutan bezan duguna, dirubilketari jagokonez, urte 2 baino gehiagoko atzera kuntzagaz daukagu udal gainbalioa izenagaz ezagutzen dan zerga kudeaketa. Oso guztiz atzeratuta joan da. Badakit, egin diran berbak eta eukidugu zen azken komisioetan eguneratu dela, baina 25an argazkia da eta argazki honetan kudeaketa hori
ez da ondo egin. Eta azkenik, eta agian igual herritarrentzat kaltegarriena dana, bai, esan da orain emaitza ona, ze bilatzen diren aurrezkiak dekoguzela, baina, beste ikuspuntu batetik ikusita, horrek esan, edo nik ikusten dutena da, edo guk ikusten duguna da, inbertsioen bete maila oso eskasa izan dela. 1.650.000 euro dagoz ejekutatuarik. Egon dire zer egin diru horrekaz, baina ez da egin. Ez da hitzemandakoa betetu. Ganera horren artean, dau 2 urtetarako aurrekontu parte hartzaileetan proposamen bat urten zeuena dau egin barik eta ez da herritarrei informatu, hori be ez dator ondo azalduta. Eta gero gugaz, Eusko Alderdi Jeltzaleagaz onartu zan gai batzuk ejekutatu bari dagoz bebai. Alan zelan ondarre San Pelaio inguruneko saneamentue, konpondu eta egokitzea, edateko uraren sarea eguneratzen inbertidutea urtero zeo zer, bebai eskatu zan esparrua kalea eta portu ondoko aparkalekuko irisgarritasuna hobetzea, horrepe, geuze guzti horrek egin barritauz. Hor dagoz dirua, baina atzeratuta. Hori da ez onartzea kontu orokorra, ez. Kontu orokorra onartzen dugu, bai aipamen hauek agertzea gureko genkez. Nik azalpen batzuk emotari begira eta pentsea dut importantea dela kudeaketan inguruan hitz egin daliz. Aipatu dozu zan 3 puntu nagusi zenak, probet azaltzea, bai epeskanpoena, plusbaliarena eta hori onartu emar dugu. Pentsean dotatu objetibo bat da, atxerapenagaz ibili garela, baina egia dabe bai, eta ez da justifikatzearen, da azalpen bat emotearen, 2025 eta 2025 irailetik aurrera, eta bai 2026 gaur arte, oso zaila izen dela udal honetan, batez be, zuok publikoki salatu zen duen moduan, ez? Hainbat lanpostu utxik gelditu dire, bakante pilo bat betetu gabe, orduan esaten zen duen, otsailean esaten zen duen, falta de prevision, ez dakizet. Guretzako, gure egin gendun, aldarrikapen salaketa hori, eta gure lehentasuna azkenengo hilabeteetan izan da, alde batetik udal plantilla egonkortzea eta dekogun utxune horreri bide emotea. Gaur esan aldugu, inbertidu dugun esportzu guztia, bai kudeaketa arloan eta baita agroteknikoan bai, esan dezakegu postu guztiak, bakante egon diren postu guztiak 3 hilabetetan betetu dugu zala. Eta postu desberdinak egonkortzeko bidea bere zabaldu dugula, OPEA deituta, beraz uste dugu oinarri sendo bat jarri dugula, batez be, barriro bere ez gertatzeko 2025 bukaeran eta 2026an bizi izan duguna, atxerapen hori, ze hori Holanda, baina konponbidea jarrita dago, postu guztiak beteta deko guzelako edo betetze bidean. Uste dut gestore ekonomikoarena falta dela, baina hori gestore ekonomikoa distributuena, baina hor badaukagu bebai antolaketa proposamena egondan utxune hori betetzeko. Beraz, hori lortuta eta hori betetuta konponduta 2026ko eguneratzen goazen inean, uste dugu, ez dela gertatuko, eta 2027an eskarela egongo gaur egun gauzen egoera horretan. Orduan, gure egiten dugu zuen kesa eta planteatzen duguna da, konponbidea jarrita dagoela, baina, denbora mun bat dala bebai. Plusbalien kasuan, eguneratuta dauz, egia da, naiz eta plusbaliak eginda egon notifikazioetan eta horretan gabizela, uste dut batzuk falta direla notifikatzeko, baina, notifikara ahala, diru sarrerak etorriko dira. Eta gero, inbertsioen kontuan, egia da,
honetaz iraian hobeto hitz egingo dugula, baina uste dut udalaren aurrekontuak eta uste dut aurreko orain dela 2 urte horrela saldu gendula, kontziente izan margarela, 2 velosidadetan kudeatzen dela. Alde batetik dekogula ohiko aurrekontua, eta dala udalaren eta herriaren egitura mantentzeko eta aurrera ataratzeko aurreikustien diren gastuak edo behar izan horrek asetzea, hori da bat, eta beste bat da inbertsioen kasua. Aitatu dozu zen, inbertsio guztiak potoloak dire, eta horrek beste velocidade baten gestionatzen dira. Beraz, ez dire urtez urte, argazkia ez da urtez urte egin behar. Ze horrek daro beste velocidade bat. Badaukagu aurrekontu bat, urte betera bide bat jarraitzen duela, baina inbertsioenak beste bide luzeago bat darama. Eta horregaitik, aurrekontu parte hartzailetan planteatzen genduna izan zen, inbertsioen valorazioa eta inbertsioen konpromisoak 2 urtetara egitea. Zer gertatu da, 2 urte horrek bukatu dire apirilean. Zer gertatu da, apirilean egon garen moduan egitura aldetik udaletzean. Ez dugu eukin indar nahikorik edo tekniko nahikorik egindan guztiaren berri emateko eta apurbet deskargo bat egiteko herriari. Orain, udaleko egitura egonkortuta, atxerapenaz bada ere, udazkenean emongo dugu eta hitz egingo dugu guzti honen inguruan. Orduan, gure egiten dugu esan dako guztia, iritziak iritsi, baina, hori, esan, badauela bide bat, edo konpontze bide bat jarrita dagoela. Bueno, inbertsioak beste pausu edo beste velocidade baten erabatea hori da bakotzaren hautaketa gurotezan batera beroan aldirela. Bueno, orduen, gure kasuen guk eskatutako gauzek ez dira urtebetekoak dire, 23an ja berbetan hasi ginenak, eta gauz 26an. Baina horrek banan emango dugu kontu, eta ikusiko dugu zeintzuk bai, zeintzuk ez, noiz, zeintzuk diren herritarren parte hartzetik eratorritakoak, zeintzuk dire 2023an sartutakoak, noiz egin diren txertaketak, hau da, egia da, baina horrek zehaztasun bat behar du. Ez da bardina, oindala 2 urte proposatutako proposamen bat horregotea, ondarreren inguruan esan dezakegu proiektua eginda dauela, baina diru laguntza bat eskatuta dauela, egia dabe bai, aldatu behar izan dela, erabaki batzuk hartu behar dugu zala, ze aurre ikusitako proiektuan aldaketa batzuk egin behar dire, imprevisto batzuk aiege direlako, hau da, konpromisoa eta bidea hasita dau. Emaitza ikusi dugu eskolagaz. Eskolaren handitzearen inguruan, Eusko Jaurlaritza oindala 6 urte hasi izan hitz egiten, oindala 6 urte onartu zuen proiektua, baina eurek bebai aurre ikusitako baino beranduago hasi dire obretan. Horrek esan nahi du 6 urtean geldituta egon direla? Ez. Horrek esan nahi du inbertsio batek aurrera egiteko eman beharreko pausuak bidean hainbat arazo sortu daitezkela. Orduan, arazo horrek konpondu egin behar dire. Arazo horrek batzutan ekartzen dozkue atzera egita. Orduan, ez da egin ezer? Ez. Pausuak, konpromiso hartu dan momentuan, pausuak emoten hasi gara. Aurrikusitakoa baino denbora gehiago tardatzen gauz? Bai, aztertu behar dana da, kudeak eta txarra dala esateko, edo alderdi politikoak horren ardura duela esatea baino lehen, nik uste dut, dagokiona dala, proiekturik proiektu aztertzea, zer dan blokeatuta dagoen pausua, eta segaitik eta zeintzu diran, hartu behar diren erabakiak aurrera egiteko. Orduan, nik uste dut hori, egin marko dugula, holan zertxela handi baten egin beharrean, pues emongo dugu guzti horren kontu.
Ez badan komentatzeko, nire aldetik esati bakarrik kontu orokorra azken finien dela dokumento tekniko bat izladatzeko kontabilidade publikue edo zelan nintzen hori gestinue, kontabilidade enpresa pribatuarena edo tradizionalera edo zelan, hori pausu emoti bakarrik dela, ez dela sartuten beste gauze batzuk baloraten. Horregaitzik, hemen kontu orokorra onartzen da, ez gestioa, baina guri zen dugu aipamen hori, beragaz batera joatea, zegeratzen da apurreko isorik. Teknikoki hori da, hori bai, horregaitzik esan dugu, bere izuten dugula zer dan kontu orokorra, eta onartzen dugula, hobetu behar dela. Horrek esan dagoen, batuten diez, puntuen. Hori da. Arduen boskatzera pasaku, Bakioko udalaren 2025ko kontu orokorra onartzea, espedientean jasotako dokumentazioarekin batera eta alkatetzari ahalmena ematea egin behar diren egintzak burutu eta agiriak sinatzeko. Aldeko botoak, batez. Laugarren puntua, onura publikoko mendiak kudeatzeko proposamena onartu, hala badagokio. Hemen, onura publikoko basoetan, badeko guz, onura publikoko basoa 2000 udalarenak direnak, baina foru aldundiagaz itxartuta dekoguna mantenimendua. 2019 zen, foru aldundizek onartu zeuen Bakizoko mendi publikoen plana. Udalean landu zen, herrian landu zen, eta gero azkenengo onarpena foru aldundizek egiten du. Orduan, plan honek paradigma aldaketa bat dakar. Gure baso publikoan aldaketa nabarmen bat planteatzen bat. Da, batez be egiten duguna da, mendilurra kategorizatu egiten dire, eta ordura arte, 2019 arte, batez be produkzinorako ziren mendizek pasetan duguz konservaziora. Hau da, guk dekogu gaur egun, gure baso publikoaren 40% da bideratute konservaziora eta 23% egurra produzitzera. Orduan, zer esan gure dugu honek? Erabaki horregaz egiten duguna da, beste funtzio bat emoten dutzegu mendizeri, ez? Ez da bakarrik ekonomikoki edo egurra atarateko eta hortik etekin ekonomiko bat atarateko tresna bat, guk ulertzen dugu, edo plana onartu zanean ulertzen zanazan, eta oraindik ere ulertzen dugu, badekola herritarren ongizatean eta osasunean eragin handi bet mendize konservaziora bideratuta egotea. Eta bebai, badala, basoaren kudeaketak badakola eragin zuzena, bai, uholdegarritasunean, herrian emoten dan uholdegarritasunean, bai, gaur egun hainbeste zute dauzen edo zuten egoera horren aurrean bebai, baso bat, konservaziorako bideratutako baso bat, badala protekzio bat horretarako bebai, ez? Orduan, hori horrela, hau da, balantzari buelta emonda, hor ikusten duguna da, basotik ataraten dan etekin ekonomikoa, gero eta txikiagoa izango dela, eta orduan, importantea dela, ataraten dan etekin hori basoan bertan egin beharreko hobekuntzetan inbertitzea. Orain arte, zelan kudeatzen da baso publikoa. Ataratzen da egurra, egiten da, hor dago etekin ekonomiko bat, eta guk onartuta dekogu etekin ekonomikoaren 24% bideratzen dela foru aldundiak daukan kutxa batera, gero basoan inbertitzeko. Karo, guk basotik ataratzen dugun etekin ekonomiko hori bajatzen den momentuan, baina ganera egin beharreko hobekuntzak eta egin beharreko inbertzioa handitzen dugu zanean, guk konstiente garena da, hor bebai, ataratzen dena importantea dela konservazio horretara bideratzea. Orduan, pleno honetara dakarguna da, batez be, datorren hilabeteetan 30 hektarea egur atarako dalako, hori foru aldundize prestetan dauelako, batez be, hor etekin ekonomiko bat atarako dalako, planteatzen duguna da, osoko bilkurak onartzea. Hor ataratzen dan, diruaren 100%, kutxa horretara, Bizkaiko foru aldundiak duen kutxa horretara
bideratzea, gero gu inbertsio bat egitea eskatzen dugunean, diru bat ekitea, basotik bertatik ateratakoa. Ganera hor, gauz, bai EAJ eta bai EH Bildu bai, bai baten gauz jesarrita lehenengo sektorea dinamizatzeko, eta hor, badekogu proiektu babe bai, danon artean onartutakoa, lur edo mendi publikoan dauzen eta nekazaritza eta abeltzaintzarako egokiak diren partzela batzuk ataratzeko proiektu bat badekogu, eta hor seguruenik inbertsio bat egin beharko dugu, orduan, inbertsio horreri bebai bide emoteko, uste dugu fondo hau edo kutsa hau diruz hornitza, importantea dela. Orduan, hori planteatzen duguna da, menditik ataratzen den dirua, mendiaren hobekuntzan inbertitzea. Akordio honek ez dago ordenantza aldarazten ez ezer, eitzen dauena da ezarri mendien aprobetxamenduetatik lortzen diren diru sarrerak zertarako erabiliko dire bakarrik. Ez du udal gastuetan igoerarik ekarriko eta ez dau udalaren kontuetan eragin negatiborik bez izango. Onartu eta gero, Aldundiko mendizaiari jakinaraziko zaio, eure kontuan okitzeko akordio hau, zertan datzan. Galderarik edo espadagoen, proposamena onura publikoko mendiak kudeatzeko proposamena onartzeko aldeko botoak, hau batez. 5. puntue, itxitako ekitaldietako fakturak ordaintzeko kredituen judizioz kanpoko aitorpenaren espedientea onartu ala badagokio. 2024 eta 2025ko 4 faktura aurkezten dira, Kantera Peña Forua enpresarenak dira, normalien udalari materiala horniten dauie. Faktura honek emailez jaso ziren eta gure sisteman ezien erregistratu. Orduen, teknikuek behitu dauie, materiala hornitu dauela, konforme dauz fakturek, eta ordainduteko plenuek enbidaue onartu ordainketia itzi. Ez badauen galderarik, bozkatzera pasako gara? Itzitako ekitaldietako fakturak ordaintzeko kredituen judizioz kanpoko aitorpenaren espedientea onartzea. Aldeko botoak, hau batez. 6. puntue, ala badagokio, etxeko animalien babesa ongizatea eta edukitze arduratsua arautzen duen udal ordenantzaren aldaketa behin betiko onartu beti ere aurkeztutako alegazioak ebatzi ondoren. Hemen alegazio bat eduki dugu, Euskat elkarteak egindakoa, orduan, hainbat punto aipatzen duzelez, guk txosten tekniko bat eskatu gontzan egiteko udaleko aholkulari juridikoan. Orduan, aholkulari juridikoak alegazio horrek kontutan hartuta, egin dutxuz, bazpen proposamen bat edo proposamen bat egin deu, alde batetik alegazio horrek aitzaki hartuta edo barriro irakurri eta aztertu da gure ordenantza, eta orduan, segurtasun juridikoa irabazteko, termino batzuetan zehaztasunak egitea proposatzen du, eta bestalde batetik egiten duena da, proposamen bat egiten du, elkarte honek egindako alegazio guztizek erantzunen, batzuk onartu egiten dire, beste batzuk partzialki, eta beste batzuk ez dire onartzen zuzenean. Orduan, laburpen moduan, segia da, oso nahiko teknikoa dela erabiltzen den izkera eta guk alegazio, edo interpretatzen duguna da, alegazioak gure ordenantzan eta lege honeri dagozkion alegazioak onartu egiten dugu. Ez dugu zenak onartuten da beste lege batzuri dagozkionak eta gure ordenantzan sartzea eskatzen direnak. Pentsetan dut, holan laburbildu aldala. Guk egiten duguna da, lege bat onartzen da, eta lege horrek definitzen dauz, zeintzuk diren
katu txakur eta udoien kasuen kompetentzietan zeintzuk diren gure eskumenak. Eta guk egiten duguna da, legetik gure eskumenak direnak dokumento baten ipini. Karo, guk dokumento hori eudelek egiten da azterketa bat eta esaten dozu. Hau da, udaletan lege honetatik edo dekozu esan eskumenak. Eta guk egiten duguna da hori aztertu eta plenora ekarri. Guk hor, klaro, egia da, naiz eta lege batetik eratorritako ordenantza bat izan, badaude animalien elkarbizitzaren inguruan eta hitz egiten dauren beste lege batzuk. Orduan guk hor sortzen dugu artikulu bat eta artikulu horrek hitz egiten du beste ordenantza honek beste legeen aurrean edo beste lege batzuk ordenantza eta beste lege batzuk zelan uztartu behar duguzan. Orduan dau artikulu generiko bat. Planteatzen dozkuna aholkularitza zerbitzuak da elkarte honek alegatzen deusen eta ez onartzea proposatzen duen artikuluak esaten duena da. 40. artikuluan legeen uztarketaren inguruko protokolo edo artikulu batzuk definitzen dire, beraz, hor daude, eremu horretan mugituko gara, 44 artikulu, 2 horretan. Beste danak onartu egiten dire, eta beste batzuk partzialki onartzen dire. Ulertzen direnak, ordenantza honen eskumena direnak, eta gure ordenantza hobetzen neurienak. Orduan, hau izan da, proposatzen duguna da, alegazio edo aholkularitza juridikoak egindako txostena, bere horretan onartzea, eta gero aldaketak egitea. Hori da. Proposatzen dana da, txosten juridikoan esaten den moduen alegazioek hori batzuk onartu, beste batzuk partzialki eta beste batzuk ezetz esan. Aldaketa honek onartuten badizen ordenantzako testuen sartun, eta gero, dagokion tramiti eitzi. Azalpen edo galdera gehizaurik, ez badauen? Puntu hau, bi boto non bidiez, alde batetik. Proposatzen da, alegazioa udalak kontratatuta daukan asesoria juridikoaren txostenaren arabera onartzea, aldeko botoak, hau batez. Eta bigarren puntue, ordenantza behin betiko onartzea eta Bizkaiko aldizkari ofizialera testu osoa dagokion aldaketakaz publikatzea indarrean sartuteko. Aldeko botoak, hau batez. Zazpigarren puntue, 2026ko San Joan Dolosak herriko jaietan txosnak esleitzeko oinarriak onartu, hala badagokio. Barriro dakarguz txosnak jartzeko oinarrizek, jaizek atietan dekuz, eta orduan, planteatzen dugu zanak, beste urte batzuetan planteatu diren bardina dira. Orduan, eskatzaileak kontutan izan behar dugu, herriko kultura elkarteak izan behar direla, indarrean egon behar direla bai Eusko Jaurlaritzaren elkarteen erregistroan eta helbide soziala bakion izan behar dutela, 2 urtetik gorako aintzinatasuna izan beharko dutela, jai batzordean parte hartu behar izan dutela, eta eskabidea sinatute eta ondo aurkeztu beharko deurela parte hartu ahal izateko, txosna ipini ahal izateko. Orduan gero, txosna ipintzeko baldintza batzuk esartzen dira, orduen hor, baldintza teknikoetatik aparte, bai jakiei dagokienak, txosnen baldintza teknikoenak, kokagunean ganera, neurrien ganera, hor bai emoten dire, bai plastikoaren erabileraren inguruko esto batzuk, sarpen batzuk, hizkuntzaren ingurukoak, berdintasunaren ingurukoak, edari alkoholdunak adinez gazte diren gaztei ez zerbitzarenak, eta beste balore batzunganeko baldintza batzuk bai, esartzen dire, xenofobiari, arrazakeriari, eta jarrera ez egokiei dagozkienak bai. Planteatzen dana da, barriro bere, 28-tik 31 izango dire zaizek, eta egun horretan, kultur elkarteek interesa deutenak, eskaerak egitea.
Oinarrizek onartute web orrizen eta Bizkaiko aldizkari ofizialera bialtzen diez, eskabideek aurkeztu ahal esateko. Abuztuaren 7 arte. Abuztuak 7 arte dau epie bai ez da itxaron bihar publiketeko boletinen, web orrizen publiketaia aldauia aurkeztu eskabideek. Vale. Galderarik ez badauen, boskatzera pasatu, 2026ko San Joan Dolosak herriko jaietan txosnak esleitzeko oinarriak onartzea aldeko botoak, hau batez. 8. puntua, 2026ko herriko jaietan txosnen inguruan food truck bat instalatzeko esleipenaren eta funtzionamenduaren oinarri arautzaileak onartu hala badagokio. Bueno, igez egin gendun plantamentu hau, batez be, egun konkretu batzutan, janaria saltzen duen txosna bakarra oso, beteta goten dalako, eta orduen apur bat desaturatzeko momentu hori eta eskaintza bat egiteko, orduan food trucka jartzeko proposamena egin zen, jai batzordeak onartu egin zeuen, eta ondo funtziona zeuen, danon balore gendun positiboki, orduan planteatzen dana aurten bardina egitea, kontutan hartuta bakarrik saldu ahal izango dela jatekoa, eta holan ez dela kompetentziarik egingo, ez dakola egingo txosnari, oza da, zeuzer komplementarioa. Bardine dire baldintzak eta... Epie aurkeztuteko abuztuak 18 arteko izango lekide, eta hemen bardin oinarrizek apur bata, web orrizen eta Bizkaiko aldizkari ofizialera botaten diez publiketen zabalduteko. Galderarik ez badauen, proposamena 2026ko herriko jaietan txosnen inguruan food truck bat instalatzeko esleipenaren eta funtzionamenduaren oinarri arautzaileak onartzea aldeko botoak, hau batez. 9. eta 10. puntuek boskatu aurretik, honekaz batera eudelek Eusko Jaurlaritzagaz entzauen akordio marko bat azalduko, ze honek dako zentzunea azalduteko punto bi honek. Ikusi de gaur egunien erakunde publikoek gerota behar izan gehiago dakoiela datuek beste erakunde batzutari pasateko, geure arteko komunikazioeko betuteko, segurtasuna bermatzeko datuena, eta horretarako eudelek Eusko Jaurlaritzagaz hitzarmen bat sinatu dau, sortuteko sare bat, eta sare horren titularra Eusko Jaurlaritza esango dalarik, eta sare horren operadorie Itelazpi enpresa publikoa esango da. Orduen, Itelazpiri emoten zo eskumena sare horren eta teknologia horren gestio guztiak eitzeko, beraz, Itelazpik proposaten dauz udaletzieri bi hitzarmen sinatutik. Orduen, lehenengokue, aztergaien 9. puntuen azaltzen dana da, Itelazpi eta Bakioko udalaren arteko lankidetza proiektua arautuko duen baldintzak ezartzeko hitzarmena onartu hala badagokio. Hitzarmen hau da Itelazpik emoten dozkun eskumena, sinatute gero, garatu gure dauen teknologia hori udalak erabiltzeko, udalan behar izanan arabera. Datuek interoperabilidadea gestionateko, interkomunikazioa, barnezare bat eratu gure badan barneko datuek komunikatzeko, eta beste erakunde batzukaz, erakunde publiko batzukaz, datuek transferitzeko. Orduen, proposatzen daude 4 urteko hitzarmen bat, prorrogatu aldana beste 4 urtez, eta udalak dakozen behar izanan arabera aldatu aldana. Hau da, behar izan, sare hori gehiago erabili behar badan, baimen gehiago emoten dozkuz, edo hori eureka zelan zehaztutie da. Proposamena galderarik ez badauen, bozkatzera pasako gara, Itelazpi eta Bakioko udalaren arteko lankidetza proiektua arautuko duen baldintzak ezartzeko hitzarmena onartzea eta alkatetzari ahalmena ematea egin behar diren egintzak burutu eta agiriak sinatzeko. Aldeko botoak, aho batez. Eta hildo bardinien 10. puntue, Bakioko udalak Itelazpiri antena baten instalaziorako behar dan eremua erabiltzeko baimena emoteko erabakia hartu hala badagokio.
10. puntuek beste akordio bat da, teknologia hori garatzeko Itelazpik behar dau instalazio finko batzuk ezartzea. Eta horretarako instalazio horrek inguru publikoan edo zona publikoan jartzeko udalagaz akordio baten bidau, eurekaz finkatzeko, geugaz finkatzeko, non imini instalazio horrek. Bulego tekniko egazia bat zartute ondiez, eta nio ez tozkuile bota planuek zehatzak non duzen, bai, berbatute dauz non imitzi behar dauen instalazioek. Proposamena, Bakioko udalak Itelazpiri antena baten instalaziorako behar den eremua erabiltzeko baimena emateko erabakia hartzea eta alkatetzari ahalmena emotea egin behar diren egintzak burutu eta agiriak sinatzeko. Aldeko botoak, aho batez, eta azkanengoko puntua, 11. eskaerak eta galderak. Nik azkenengo plenoa da, ikasturtekoa, orduan, badan hori ude ona pasetako, eta, hainbat evento deku zurrengo aztietan, orduan, alkar ikusiko gara, batzorde bat deku hortik errepaso bat eta egiteko, baina, irailer arte, agurtuengo gara hemen, ez da gongo plenorik. Espada zehozer berezizlik gertatzen, espero dugulaz ez. Baina hori, badan hori, ude ona eukin, eta ondo pasatu. Bukatutzat emango saioa, 8 10 hauetan.